Sekulako posa emondoztie. Ez bakarrik neuri, aitari batez bez, aita da futbol sale amorratua, futbolean ibilitakoa, eta orduan bera enteratu zanean, begiek dirdir egin zieten, eta orea handia, eta basauritarra izan da, eta bizkaitarra posa handia. Ni gogoratzen dut oso txikian nintzela, eta aitek hartu eta autobusean hartu gendula Basaurin, eta bailenen ailegatzerako zeuela hori dana jendez gainezka, eta justo aitak altzaute ikusi ahal izan duen gabarra pasetan nola. Bai, hori gelditzen zaizu oso txikia zarenean, eta oroitzapen oso politak, ze ospakizunak lehen ziren, eta gogoratzen dut bomba baten lez. Bai, bagoaz, herri egiten, oso aintzinetik gatoz, baina ondino ez gauz salbu, pentsetan dugu gure kultura eta identitatea ondino ez dagoela bermatuta eta urratsak eman behar dizela zentzu horretan. Ze leku askotan jendeak ez daki Euskal Herria non dauen, non goazaren, eta nik askotan topatu dut nire burua esaten, zuk ezautzen zu Athletic de Bilbao, eta hori bai, bertoko ganaz. Bai, segidu behar dugu, gurea bultzatzen, gure bai kultura, kirola, gure egiteko erak, gure euskera, hori fundamentala, ze horrek definitzen gaitu, holan pentsatzen honik, eta txikiek izan arren mundu globalizatu honetan, gauz ondino irauten segiduten dugu, eta hori gauz handia da.